Lehenik eta behin eskerrak eman edizkiot Nogaua Kultur Elkarteari, gonbidapenagatik, plazer bat da gaur hemen zuekin guztiokin egotea, eta nola ez eskerrik asko zuei gaur etortzeagatik eta hemen egoteagatik, bai? Bueno, aurkezpentxo bat ja egin dute dagoeneko, batzuk agian ezagutuko nauzue, beste batzuk agian ez, orduan pixkatxo bat aurkeztukoet nire burua, eta izan ere agian batzuk ezagutuko nauzue alor batean ibiltzen naizelako, telebistan adibidez, eta beste batzuk musika talde batean nagoelako, ez da? Eta beste batzuk jakingo duzue, bi arlotan ibiltzen naizela. Bueno, esan bezala, aurkeztuko pixkan nire burua, eta nik beti alako solesaldietan esaten dut. Nire asmoa ez da ona etortzea, inori txapa botatzea. Ez dut inor aspertu nahi, orduan. Askok seguranik etzan ekiten hau, ez da? Claro. Eta batek pentsatzen du jota. Zurine telebistan dagoela aurkez lanetan edo pertsonaje bat egiten, bai? Nola amaitu du telebistan, ez? Kontatuko izut pixkat hori. Ni... Zue zen batut ezkazuten, eskak? 12. Zue pixkan nagusiagoa zarete, 19 bat edo, zuek? Gehiago, bueno, oso ondo zaudete. 24. Zuek? Vale, ondo. Ba ez behitun eskak zuen adinakin hasi nintzen ni. Zuen adinakin, bueno, nik betidanik izan dut oso gogoko kantatzea. Beti. Txikitan musika eskolan izan nintzen, txistua ikasten ikasi nuen, lenguai musikala, baino nik maiten nuen kantatzea. Txikitatik. Eta segurenik zuetariko askok bezala, kantatzen nuen, dutxan, etxean, lagun artean. Orduan hartu ninduten eta horaz izan bere garaiko petizu deitzen dana. Agian zuek nagusiagoak zaretenok, bai ezagutuko ez dutela. Zuek oindik 7 bat urte daukiko zen ituzten, garai horretan. Eta betizu garai horretan, bai bilintzan kantuan, antzesten, antzatzen, gogoko nuen hori egiten. Eta hor lehenengo aldiz, esan nuen edo konturatu nintzen. Araba, zurina, ez duzu egin gaizki egiten. Zesan bezala nik nire buruareiko neko konfiantza gutxinekan. Ez duen benetan sinisten. Eta esaten nuen, agian, pixkat landu eta pixkat ikasiz gero, agian, hobetu dezaket. Eta nahi nuen hobetzea eta ikastea, sekulako gogoak nituen. Betizun 3 bat urte ibili nintzen, gero 15 urterekin. Utzi nun pixkat alde batera telebistaren mundu hori, zeiak peste adin batean sartzen zara, eta, bueno, batzuk jakingo ez dut egia zertan hori, ez, nera bezaruan sartzea, eta ja hori zan, txikien kontua bezala ikusten duen, ez da? Orduan, nik nezan kriston gogoak sortzeko nire herriko lagunekin musika talde bat. Eta lehenengo aldiz, sortzeko gure kantua, gure letrak eta konposatzea, ze ordura arte dana zien, telebistatik emandako kantuak edo. Eta orduan hasi nintzen, hori 16 urterekin, herriko lagunekin batera, talde bat sortu genuen. Kontzertu pilo bat eman genitun, disko bat atera genuen, bueno, ni pozpozik nengoen. Eta asko ikasten jarraiten nuen. Eta gero 18 urterekin, normalean nik ikasketak egin ditun, batxillergoa amaitu, eta hor aukeratu behar nuen zer egin, ez? Askotan azkagula zalantzazko, nik ustez gaudela hori dik prest, aukeratzeko, baina, aukeratu behar dezu, edo, alako zer. Eta nik nezkan 3 ideia bezala buruan. Bata zen, arte dramatikoa egitea. Madrigera joan behar nintzen horretarako. Eta, klaro, nik nekan herrian ere musika taldea, eta nik ez nuen ere musika taldea alde batera utzi nahi. Eta esan nuen, ez, aukera hori, ez. Eta gero beste 2. Bat, psikologia, eta beste bat, haurrezkuntza. Eta esan nuen, haurrezkuntza egingo dut. Ze haurrak pilo bat maite ditut, hezkuntzaren mundua oso garrantzitsua dela iruditzen zait, eta esan nuen haurrezkuntza egingo dut. Eta enaiz da mutuko. Eta gaur eguna, enaizela da mutzen bat ere. Orduan, unibertsitatera jo nintzen, hori Iruñan, haurrezkuntzako ikasketak egin nituen, eta orain atoa pixkat dotura, ez da? Nola nagoen gaur egun hemen irakasle bezala, 3 urte zibilintzan lanean, eskola ezberdinetan, gatazkapenak egiten, eta ona, eta bueno. Eta bitartean, urte hauetan guztietan, noiz behinka, telebistatik deitzen ninduten, ez dakiza saioan abesteko pixka bat.
juten nintzen. Ez dakiz saioan, ez dakiz egiteko, bueno, tarteka egiten ditun gauzatxoa, baino listo. Eta orduan gogoratzen naiz, eskola batean lanean nengoela, deitu nindutela, eta eskin bizidaten, karo, gure katean, ETB-en, aspaldidanik betizu, garai horretan, amaitu zenetik, gero etzan ezer gehiago egin. Aurrei eta gaztei eskinitako hola etzegoen ezer, batez ere umei eskinitako zerbait, ezta? Orduan deitu ninduten, eta esan ziaten begira zurinen nahi dugu, berriz ere, aur programazioa itzultzea ETB-ra. Eta, bueno, deitu ninduten, beti bezala, casting bat egiteko. Telebistan beti dira castingak, beti egin barrituzu probak, eta ikusi ungi ateratzen den, edo ez den ateratzen. Eta hori esan nuen, eingo de, ia zer gertatzen den. Atera da itxeke, eta ateratzen baldi bada, ikusiko deta berze egiten deten, eta agian ez aterako. Atera zen, eskin izidaten pertsonaia baten barruan, o pertsonaje baten papera egitea, eta sorgintxulo deitzen zen saio bat egitea. Orduan, hor hartu nuen erabaki oso garrantzitsu bat izan zela niretzat, izan zela momentuz irakaskuntza lanak alde batera uztea. Eta hasi nintzen duela laster 4 urte, beteko dira saio horretan. Eta ze gertatu da, saio horretatik atera dela beste bat. Eta gero beste bat. Eta gero beste bat. Eta horrela nahi gabe, hemen nago zuei kontatzen, sorrintxulo, irutxulo, gero etorri izan udaz kantzateon. Eta atera zan, agian, gainera Usurbilen izan ginen, kantu giron. Zuek izan zineten ikusten. Atera zan kantu giro, atera zan azebanda, atera zen bagoaz, eta irutxulo. Irutxulo izan zen pixkat, sorgintxulo amaitu zen, eta gero sortu zen irutxulo. Eta, egia esan, hortik, gaur egun arte, mantendu dana, izan da hori, ez? Aurrendako saio hori. Jaso nun deia, begira, fantazioa abeslari bat, prest daude edo prest egon gozineteke hau egiteko, bai, pum, eta sartu nintzen taldera 2010an. Bela 7 urte. Eta neskatonek galdera batzekan, ez da maitia? Ikuste, egun batean kristona rakasta dakazu, kristona eta mundu guztia bakin hortzaren, eta eta beste. Eta agian hurrengo urtean edo hurrengo astean, ez zara inorez da zurekin gogoratzen, eta amaitu da. Orduan horregatik nik beti esaten dut, ezta? Zein garrantzitsua den, bizi ditugun momentu bakoitza ez, edo bizi dugun momentu bakoitza bizitzea eta disfrutatzea, ezta? Eta pixkan ikuste hori dela filosofia, batez ere nik behintzat dakadana, ezta? Nik ez dakite hurrengo urtean non egongo naizen, ze agian ja ez didate gehiago deitzen, eta ja enauzue telebistan ikusiko, eta alde amaituko da, edo dena delakoa, ez? Orduan, zeinen garrantzitsua den, momentua eta presentea, ez? Bizitzea eta disfrutatzea. Bai, Peru, bota. Andereño bezala intzen. Beitu, egon nintzen. Biak, izan ziren toki biak Nafarroan. Zangotzako ikastola, eta gero Jaunsaraz herrian. Bietan, bakoitza punta batia. Bata zen oso ikastola txikitsua, gainera Nafarroko eremu ez euskaldunean, beraz oso garrantzitsua zen hor euskara bultzatzia, eta oso poliki izan zen, eta gero Jaunsaraz. Eta oina epatu dudala euskararen kontua, ez zuek, Usurbilen, eta gilengoak Usurbilekoak, nongoa zaite zuek, Usurbilekoak, zuek? Zubieta, Usurbi, hori da. Vale. Zuek, herrian, ohitura dakazute euskaraz egiteko, ez da? Ez dakizue zelako sortea dakazuten. Eta, benetan esaten dut, ez dut txantxamudun esaten, benetan esaten dut, nire kasun adibidez, ni zizurren hasi egin naiz, eta ez ere bai, eta guk kuadrilan, guk euskara erabiltzen genuen tokia bakarra zan eskola. Azkenean Nafarroan, eta Iruña herrian, eta kuadri, nire gurasoek adibidez, ez dakit euskaraz. Orduan etxean ja, ezin un euskaraz hitz egin. Gero kalean,
lagun artean ere lagunen gurasoek ere etzekiten euskaraz egiten. Orduan, pixkat euskara erabiltzeko toki ia bakarra zen eskola. Zegero gure artean, kuadrian, ez genuen ohiturarik. Eta ez dakizu ezuek zelako sortea dakazuten. Hala ere, esan beharra dakat, naiz eta kuadrian guk ohitura ez uki, guk beiti maite izan dugu euskara, eta nik adibidez erabaki nun ere ikasketa danak nahi nitula euskaraz egin. Gero, hori ez da, gure hizkuntza bizirik mantentzea eta horren alde apostoa egitea. Agian, askotan galdetzen digute, edo esaten digute, eta aldean. Jota, zurin eta zebel, ez dituzu egiten euskarazko kantu batzuk, eta gaztelerazko beste kanta batzuk, ez da? Hola kanporaterako zarete, eta agian arrakasta gehiago lortuko ez dute, ze publiko zabalago batera helduko zarete. Eta ez pentsa, jende askok esan digun kontua izan da. Eta guk beti ematen dugu, torkizun batean zehingo egun, ez dakit, baina momentu enten behintzat ez dakagu asmorik hori egiteko. Eta aldiberan guk sortzen dugun, gure buruetan sortzen duguna osunaketa da, guk ez badin badegu euskaraz egiten, nork egingo du, ez da? Madrid beste lagunekin batera, euskaraz hitz egiten dugu, eta askotan, hemen beste errealitate bat dauelako, baino nik lehen, zuen adinarekin, enintzan seguru sentitzen euskaraz hitz egiten. Zenakan alako soltura ondiegirik, zaitasuna genituen, ez da, genekin euskaraz egiten noski baietz, baino, komodogo edo sentitzen ginen gazteleraz, eta horregatik azkenean jotzen genuen gaztelera, baino bai, nik gaur egun nire uneko ia gehiena euskaraz egiten dut, eta esan dezaket euskaraz bizin zela, bai. Eta noski euskalduntzatak nire buruak, noski baietz. Pilo bat. Eta aurkeztu nahi dizuet proiektu bat, ditzen dana emarrok, eta hor agertzen da zerrenda luze bat. Askotan esaten dugu ez, edo ematen du, eske ez dago emakumez osatutako talderik. Ia danak mutikez osatutako taldea dira. Bai, badaude gehiago mutikez osatutako emakumezkoenak baina badaude, naiz eta hain ezagunak ez izan. Eta nik uste, agian neskoi gertatu altzaigula, hemendik komentatu ez dutena, ez da? Ez gaude berdin ikusita holtza gainean, ez da? Agian gu gehiago kritikatuko gaituzte? Bai, claro, bai, ez da? Eta agian horrek ematen digu pixkat beldurra edo... beldurra egin izango litzateke hitza, ez? Edo respetua igotzea. Ze igertatu izan zait, igo nahi zoltza gainera, eta esan dut, gaur, arropa honekin ez dakite aiz esango duten, edo hau eta beste, edo hilea, edo eta kasu pixkat beldurra, ez? Ze esango duten besteek, ze pentsatuko duten, eta askotan begira, nirekat lagun bat, musikaria ere bai emakumea, esaten zuna, eske zurin ez dut ulertzen. Maria, gaur dara mazu minigona bat, ez da? Kontuz, zegian egiten dezuela, eta pixkat kuleroa ikusten zaizu. Eta Mariak esan zion, ja barkatu, baino begira, nire ondoko basu joleak eramatik prakak hemendikan, eta kantzontzio dana ikusten zaio. Eta zer, berari ez diozu zer esan behar? Eta guri bai, ez da? Orduan, honekin esan nahi dut, ez enaiz gai honekin sakon arituko, baino bakarrik gauzatxo bat esan. Guk ere, dakagula eskubide berdina, holtza gainera egotzeko, eta naiz eta beldurra izan, lotxa izan edo gauz horiekin guztiekin apurtu behar degula eta ausartu behar garela eta gustoko baldin badegu benetan hori egitea egin behar degula. Eta berdin du azkenean noski, ona egotzen zarenean begiratzen gaituzte, epaitzen gaituzte, baino ez dugu hori kontutan hartu behar. Igual bartzaigu. Eta egin behar dugu benetan, ni igotz naizenean holtza batera kantatzera, igotz naiz kantatzera. Eta gian, epatu datekena da hori. Gaur zurinek, nori bintzatzen, asko gustatu nola kantatu duen, ez da? Edo, gaur, ondo kantatu du. Baina beste guztia, listo. Eta kritikak.
nire eskotan gatetik diate, ez? Eta jo, noren bat izutu zu kritika, ze, claro, azkenean jendeak ezagutzen zitu, jendeak hitz egiten du, eta nik bete esaten dut begira, niretzat super garrantzitsua da, batetik, nire gurasoek esaten diatena, nire gertuko lagunek eta betiko lagunek esaten diatena, eta gero bestetik, kritikak konstruktiboak baldin badira. Zer da kritika konstruktiboak? Zer zuten? Bihar ere, berdina pentsatzen jarraitzen badut, noiz ikasiko dut. Itzak etorkizuna, bide laguna, itxaropen bizia. Galdetzen diot gaur nere buruari, non da zure irria, non zure abestia. Esan didate alboan zaitxudala, iluntasun honetan ilargia zarela. Kalo berbat zuentzako, Pixka flojito.